Hor esan dugun bezala, guk 3 puntu ikusten ditugu nagusiki ez. Lehenengoa da umeari ematen diogun erantzuna, eta gainera ikastolan egiten dugula. Orduan berarentzat ez da ezer esango genuke invasiboa, agresiboa. Ikastolan bertan egoera bere entorno testuinguru naturalean ematen den erantzuna dalako. Egia esan urteak daramatzagula esku hartze hauek egiten eta emaitza onak izan ditugu. Lortu dugu haur dexente bideratzea eta guri funtzionatu digu. Bestetik ere familiekin egiten dugun bide hori, laguntza hori eman, pista horiek eman, orientazio horiek eman, familiek ere eskertzen dute. Ez da beti erresa izaten, porque, zailtasunen inguruan ari zarenean hitz egiten, batzutan familiekin talka egiten dugu, eta orduan, batzutan zailtasunekin gu ere, baina bide hori elkarrekin egin behar dugu hori garbi daukagu. Eta gero ere sortzen den potentzialtasuna profesionalekin, egitura badaukagu. Eta hori asko baloratzen dute ere irakasleek. Nik uste orokorrean oso sendotua eta estrukturatua dagoen proiektu bat dela. Eta, anak aipatu duen bezala, apoio handi bat edo osagarri importante bat dela. Eta hor nik uste pixka bat aurrera begira izan daiteken, ez dakit, arloren bat, bide bat ireki dezakena da, pixka bat komunikazio hori familiekin. Egia da, asko egin dugula, bai komunikatu dugu familiakin, bai noski, baina oso baliagarria guretzat izan da, haurrarentzat. Baina egia da, komunikazio hori, agian geldituko litzakela, hor badagola bide bat egiteko, iruditzen zait, aurrera begira bai. Kokatze bat. Bai, begira, izan da oso arrazoi interesantea balorean jartzeko, porque hau daramagu egiten urte pila bat, eta berriro jarri dugu zentroan, baloratu egin dugu, berridatzi dugu, aurkezpen polit bat egin diogu, eta, gure arteko elkarrizketa, gauza batzutan ez geunden ados, hitz bat edo bestea, eta interesantea izan da, benetan. Bai, nik ere hori egia da, ez zegoela, ez genuela idatzia ere proiektua, orduan eskaera honek hori ekarri dugu. Hori garrantzitsua idatzi egin dugu, jarri gara redaktatzen, proiektu hau deskribitzen eta egitura guztia. Orduan, hori ere interesantea izan da. Konturatu gea egiten duguna interesantea dela. Egiten genuen beti sistematikoki urtero, baina esan dugu, kontxo, importantea da.